Arizmendi ikastola Debagoienean kokatuta dago. Eskoriatza, Aretxabaleta eta Arrasaten hain zuzen ere. Gure eskaintza 0 urtetik hasi eta lanbide heziketaraino luzatzen da. Azken etapa hau, Arrasaten bertan kokatuta daukagularik. Gure identitatea garbi dugu. Ikastola gara eta kooperatiba gara. Pertsona, erantzukizun partekatua, euskalduntasuna eta lankidetza, jakina, dira gure iparrak. Eta ikasketetan zein gure antolamenduan islatzen dira. Lanbide heziketako etapan ere ikaslea da garrantzitsuena. Berak aukeratu duen lanbideak eskatuko dion horretarako prestatzen dugu. Konpetentzietan, kasu errealetan oinarritzen ditugu ikasgaiak. Teknologia berrietan, gela guztietan erabiltzen dugu multimedia, Moodle plataformaz baliatzen gara eta ikasleek ordenadore bana dute. Europako beste herrialde batzuetara zabalik, gure ikasleek Leonardo da Vinci bekei esker, Portugalen, Italian, Frantzian, Inglaterran egin dituzte praktikak. Enpresekiko harremanetan, gure ikasleek praktikak egiten dituzten enpresetan gogobetetasun maila oso altua lortzen dute. 3 familiatako heziketa zikloa ditugu: osasungintza, eraikuntza eta kirola. En nuestra sociedad hay cada vez más necesidad de profesionales dedicados al cuidado de personas. Objetivo este de nuestro ciclo de grado medio de cuidados auxiliares de enfermería, con un nivel muy alto de inserción laboral en estos momentos. Nuestras alumnas y alumnos tienen la oportunidad de realizar unos estudios principalmente prácticos, compaginar estudios y trabajo y obtener títulos complementarios durante su estancia en la ikastola. Realizan prácticas en geriátricos, psiquiátricos, hospitales y residencias, donde habitualmente optan a seguir trabajando una vez terminados los estudios. Gorputz eta kirol ekintzetan teknikaria izateko, zikloa pentsatuta dago kirola gustatuko duten ikasleentzat. Kirol berriak ikasi nahi dutenentzat eta kirol eta osasun munduan lan egin nahi dutenentzat. Oro har, zaletasuna ogibide bihurtu nahi dutenentzat. Baina baita ere, IBEF, irakasle ikasketak, fisioterapia, egiteko sarbidea nahi dutenentzat. 20 kirol desberdin eta fitness eta natura jarduera lantzeaz gain, beste hainbat titulazio ere lortzen dituzte. Igeriketa, spinning, pilates monitorea, sorosle titulua. Ziklo honek txertatze laboral altua dauka polikiroldegietan, gimnasioetan, igerilekuetan eta eskola kirolean. Aukera handia ematen du unibertsitatean ikasten jarraitzeko, fisioterapia adibidez. Eraikuntzako familian 2 ziklo ditugu. Bat, eraikuntzako proiektuen garapena eta aplikazioa zikloan bulego teknikoetan arkitekto zein aparejadorearen laguntzaile izateko prestatzen dira. Bigarrena, obra eta planen burutzapena, obrako arduradunaren laguntzaile izateko prestatzen ditugu. Gremioak antolatzeko, lanak kontrolatzeko, seguritatea gainbegiratzeko. Lan munduan langileak ondo bideratzeko, norberak ondo ikasita izan behar du. Horrexegaitik, eraikuntzako lan praktikoak egin behar dituzte ikasleek. Eraikuntzako zikloak oso praktikoa dira. Eraikuntza jasangarria izanik gure iparra. Gainera, enpresetan egiten dituzten 3 hilabetei esker deskubritzen dute gustoko lana duten eta askotan eraikuntzan ikasten jarraitzeko gogoa pizten zaie. Arkitektura teknikoa egitera animatzen direlarik. Arizmendi ikastolako lanbide heziketa ez da bakarrik eskolak ematera mugatzen. Herrira eta batez ere enpresei begira hainbat ekimen antolatzen ditu. Eraikuntzako jardunaldiak, erizaintzako jardunaldiak, Tafideko gaueko krosa. Jakina, lanbide heziketan ezinbestekoa da gaurkotua egotea. Horregaitik, gure beste erronka bat, enpresak, langileak zein langabetuak gaurkotuta egon daitezen bilatzen dugu. Prestakuntza iraunkorra eta lanerako prestakuntzaren eskaintzaren bitartez. Lanbide heziketa aukera ona da. Gainera, unibertsitaterako sarrera errazten du. Gure ikasle asko lanean ari dira, eta beste asko gustoko dituzten ikasketak egiten jarraitzen dute. Anima zaitez!